Gaba gure berri emaileek zertarako erabiltzen duten internet. Hemen txedauzkagu, hasi zuane. Bueno, nik erabiltzen dut informatzeko, komunikatzeko eta, bueno, kanpoan dauden lagunekin harremanetan egoteko, hemengoekin ere bai, baina batez ere kanpokoekin, eta entretenitzeko. Sare sozialak batez ere Facebooka euskaraz erabiltzen dut, euskaraz idatzi eta euskaraz daukat, eta komunikabideetan bai biltzen naiz euskaraz, erderaz, gazteleraz eta ingelesez gutxi. Zasue? Ba, nik neuk lanerako erabiltze dut asko, baina hortik aparte baitza, ba hori, informatzeko eta irakurtzeko. Eta horretarako Twitter erabiltze dut. Eske Kikek manija dauz. Ni enoia barriro saio honetara etorten. Bale, azkanen galdiz, eh? Orduan, Twitter erabiltze dut, eta nik idaztotenean euskeraz idazte dut beti. Baina informazioa topateko orduan, ba bueno, siniari buruz eta adibidez, euskeraz, gauza askorik ez dago lez, ba ingelesera jotze dut normalian. Benik ere bai, zuek bezala, internet hainitz erabiltzen dut, posta elektronikora edo Facebookero amagaliz bederen sartzen naiz egunean, bederen, eta hori, prentsa ere bai irakurtzen dut hainitz, eta horiek guztiak hizkuntza ezberdinetan, Facebook adibidez ingelesez dut, hola sortu nuen, Estatu Batuetan nintzelarik, eta geroztik ez dut aldatu, baina euskara ere hainitz erabiltzen dut, eta prentsa adibidez euskaraz eta frantsesez, biak irakurtzen ditut.